Kaixo, Ainhoa naiz, hezitzailea naiz, eta proiektu hau gauzatzeko aukeratutako gaia giza gorputza izan da. Izenburua nire gorputza da. 4-5 urteko gela batean egiteko izango litzateke. Gai hau aukeratu dut, aurrezkuntzan garrantzitsua delako beste etapatan bezalaxe giza gorputza ezagutzea, emozioak lantzea, azalpenak ematea eta gure gorputza eta nia osatzen joatea. Ildo nagusia, gorputza izenburua izango duen eskola osoko aurkezpenean parte hartzea izango litzateke. Eta gelari dagokionean gure gorputza liburuxka egitea. Helburuak gorputzeko atalak eta beraien funtzioak ikastea, emozioak adieraztea, zentzumenez ohartzea, gorputzaren kontzientzia hartzea, elkarrekiko kontaktua lantzea, norbere gorputzaren irudi positiboa eraikitzea, ahotsa egokiz azalpenak ematea izango lirateke. Metodologiari dagokionean, eskola txikitako metodologiari jarraituz, proiektuka lan egiten denez, proiektua bera txertatuko dugu aurrezkuntzako 4-5 urteko gelan. Dakitenez abiatuz eta beraien interesa kontuan hartuta, gaia garatzeari ekingo diogu. Taldean binaka edo banaka ekintzak eskatzen duenaren arabera. Eskolako hezitzaileez gain guraso inguruko edota profesional desberdinen parte hartzea eskatuko da. Ekintzei dagokienez eta batzuk aukeratzekotan, hasteko gaia aurkeztuko zaie aurrei eta zer dakiten galdetuko zaie. Horren ondoren gaiari buruz zer jakingo nahi luketen galdetuko zaie eta berez erantzun hoien arabera gauzatuko litzateke proiektua. Hala ere, berotzeko moduan bakoitzaren kuadernoan giza irudia marraztu beharko dute. Beste ekintza bat izango litzake gorputzeko atalak eman, moztu, bakoitza bere lekuan itsatsi. Giza gorputza liburua jarraitu, irakurri, pentsatu arazi, galderak egin, erantzunak idatzi. Beranduxeago, gurasoen parte hartzea eskatu beharko genuke. Jaio zireneko eta oraingo argazkiak liburuxkan itxasteko ekarri araziko genieke. Beste tarte baten gorputzaren siluetak binaka, biluzik, alarroparekin marrazteko aukera emango zaie. Emozioak ere landuko dira lehen esan dugun bezala, triste, pozik, haserre, asetuta, abestiak ikasi, mozorrotzeko txokoa prestatuko dugu inauteriak tartean izango direlarik, horretarako oharra idatzi eta etxetik osagarriak ekarri beharko dituzte, mozorrotuta argazkiak atera eta liburuxkan itxatxiko dira, batak besteari aurpegia edota gorputza margotzeko aukera emango zaio. Zentzumenak lantzeko jostailuak egingo dituzte material desberdinarekin. Fisio baten laguntzarekin masaje tailerra egin. Erizaina bere lanbidea azaltzera ekarriko genuke. Mediku txokoa prestatu libreki jolasteko. Eta bukaera emateko eskolan antolatua dagoen aurkezpenean parte hartzeko azaldu beharrekoa entrenatu beharko dute aurrek eta bukatzeko aurkezpenean parte hartu. Materialari dagokionen, eskola materiala, ispilua, margotzeko margoak, osasun arloko tresneria, horrelakoak beharko genituzke. Demoralizazioari dagokionez, hiru hilabete bat, kasu honetan bigarren hiru hilabetea izango litzateke, lehen esan dudan bezala, inauteriak tarteko direla kontuan hartuta.
ekintzak tutore eta gainontzeko espezialisten koordinaketaren baitan egingo dira. Eskola txikietan irakaslego guztiak hartzen baitu parte proiektuan. Beraz, ekintza hizkuntza desberdinetan eta espezialista desberdinen baitan gauzatuko dira. Ebaluazioa, gorputzeko atal importantenak ikasi dituen edo ez baloratuko da, gorputzeko aparatuen funtzio nagusienak ezagutzen dituen, emozioak adierazten dituen, zentzumena eta dagokion gorputza atala erlazionatzen dituen, eta ahots egokiz denen aurrean azaltzeko gai den ala ez.